Agertzen dena da Gernikako Bakearen museoak Espainiako Ministerio de la Presidenciaren diru laguntzari esker antolatu duen simposiona, nazioarteko simposiona. Simposion honetan jorratu nahi duguna edo landu nahi duguna ez da bombardaketan zer gertatu zen, beste urte batzuetan egin dugun bezala, zenbat hegazkin etorri ziren, nondik etorri ziren, baizik eta nazioarte mailan zelako eragina izan zuen bombardaketa. Eta aurten ere zentratu nahi ginen ez hain ezagunak diren herrialde batzutan zer hitz egin zen Gernikako bombardaketaz, baina baita gitxi landu den beste herrialde batzuetan ere. Adibidez, honetarako zenbait historialari famatu unibertsitate ezberdinetatik etorriko dira. Horien artean, hemen agertzen zaizuen bezala, apirilaren 24an, inaugurazio ekitaldiaren ostean, Walter Gerneker, Nurembergo Unibertsitatetik etorriko zaigu, Alemanian Gernikako bombardaketak izan zuen eraginaz hitz egitera. Horren ondoren, Turineko Unibertsitateko Angelo Dorsi, Italian izan zuen eraginari buruz hitz egingo digu. Italiako parte hartzea Gernikako bombardaketan beti geratu da pizka bat ahaztua edo bigarren plano batean, horri buruz hitz egingo digu Angelo Dorsi. Beste historialari batzuk ere izango ditugu, adibidez aurten lortu dugu Maria Rosa de Madariaga ekartzea, bera asko landu du Marruekos eta Gerra Zibilari buruzko ikerketak. Eta eskatu diogu, hemen azaltzea pizka bat, marrokiarren parte hartzea, ez bakarrik Gerra Zibila, baizik eta konkretuki Gernikan, ez da? Dakizuenez, Frankoko tropekin batera, marrokiar tropak sartu ziren Gernikara, eta pizka bat horrek islada edo eraginen bat izan baldin bazuen, hango egunkari eta berrietan, edo ez, ez da? Horri buruz hitz egingo digu. Nicholas Rankin, George Spearren biografiaren autorea den idazlea eta kazetaria, Erresuma Batuan Gernikako bombardaketak izan zuen eragina eta izan duen gaur egunera arte, horretaz hitz egingo digu. Gero izango dugu Xavier Irujo, Estatu Batuei buruz hitz egiteko. Eta gero ez dugu bakarrik landu nahi kanpoan zer gertatu den, eta edukiko dugu aukera baita hemen urte askotan lanean diharduten beste talde batzuei hitz egiteko aukera emateko. Horien artean aipagarrienetariko bat Gernika Zaharra da, urte asko daramatza bombardaketa eta Gernikako historiari buruz hizketan, eta Gernika Zaharrak orain lanean ari diren ikerketa bati buruz hitz egingo dugu. Gernikako bombardaketaren biktimei buruz, Gernika gogoratu zekin batera egiten ari den ikerketa bati buruz. Alberto Tapia etorriko da ja 25ean hitz egiteko pizka bat frankismotik errevisionismora, gaur egunean ematen ari den errevisionismo horri buruz hitz egiteko. Eta Santiago de Pablo ja islatuko diguna pizkatxo bat da zineman, 75 urte hauetan, zineman zer islatu den Gernikako bombardeari buruz. Goiza bukatuko dugu Frantziari buruz hizketan, eta horretarako Jesus Alonso Carballés, Burdeoseko Unibertsitatean irakasle dena, hitz egingo digu Frantzian izan zuen islada. Gernikako bombardaketak Frantzian izan zuen islada. Arratsaldea ja bukatuko dugu pizka bat, eta bertan Maria Oianguren, Fiacra McDonald eta Dacia Viejo azalduko digute beraiek egindako proiektu oso interesgarri bat, KRIK proiektua, eta hor jarri diogun izenburua da Gernikako paisaia simboliko eta memorialaren kartografia. Aurten beste islari bat izango dugu pizka bat, orain arte ez duguna, beste herrialde batetatik orain arte hainbeste kontutan izan ez dena, eta da Olga Novikova. Bera Rusiatik dator, eta kontatuko dugu pizkatxo bat, Gernikako bombardaketak Rusian edo, aintzinako urs horretan izan zuen eragina. Eta bukatuko dugu pizkatxo bat, Aldaba aldizkariak eginako ekarpenak eta sustraierreak liburuaren berrargitalpen horren aurkezpenarekin, eta bukatzeko nire lankidea den Ana Teresa Núñez eta biok
hitz egingo dugu pizka bat, badakizue museoak badaukala Gernikako bombardaketari buruzko dokumentazio zentro espezializatu bat, eta zeo zer behar baldin baduzue, argazkiak edo zein gauza behar baduzue hori dago, eta guk azkenengo urtetan herrialde ezberdinetan ibili gara ikerketak egiten, Italian, Estatu Batuetan, Alemanian, eta horri buruzko aurkezpen txikitsu bat egingo dugu. Programan agertzen zaizu pizka bat, apirilaren 26an, dela justu bombardaketaren urte horren egunean egongo diren gauza garrantzitsuenak, gauza gehiago egongo dira, baina egongo diren gauza garrantzitsuenak, eta horri buruz, udaletxetik egingo zaizu prentsaurreko bat hemen hau eta salduz. Eta nik bukatu nahi nuke nire partea esanez, gero apirilaren 27tik 30era Gernikako Bakearen Museoak antolatu duela baita Europako Kontzientzia Guneen 2012ko bilera. Museoa badago nazioarte mailan dagoen sare ezberdinetan, eta bat da International Coalition of Sites of Conscience, eta koalizio honek badauka Europar arlo bat, eta 4 egunetan zehar, hemen daukazuen zerrenda guztietako museoetako zuzendariak etorriko dira Gernikara, eta 4 egunetan zehar lanean ibiliko gara pizka bat hemen agertzen zaizuen gaiaren inguruan, tolerantziaren eta balio demokratikoen kulturak sustatuz. Esan beharra dago, bilera honek 2 parte izango duela, bat publikoagoa, baina beste izango dela lan bilera, internoa, dena inglesez izango dena.